ni ere baino, zer gertatzen zaren? Kutsadura handia dago. Egia da, asko kostatzen zaigu anazartzea. Zuei ere eragin ari da zuen kutsadura? Bai, zuei ere bai. Zer? Baina natzungo diozu da, berakiak ez talitak badituzu. Zarata honekin kaskoak jarri ditut. Alperrira, nego alputzazkan ez tali dut, baina berdi-berdiz eragiten dit kutsadura. Egia da, zerbait egin behar dugu. Lurrarekin hitz egin beharko genuke. Lurrarekin? Aizu, hemen zaude. Zorroarekin ez, lur planetarekin. Egia, jakiko du zer gertatzen den. Guazen bazkar. Bai, guazen azkar. Baina, erabazikin zaude. Ederra panorraka lurra sartu egin da. Gaztean ez orain. Gaixorik nago, gaixotu egin nauzue. Ikusten duzue buru gainean daukagan txapel txuri hau? Itzuzia da, txikiegia. Oso noa du izena txapel honek. Eta gubera milaka urte guztiok esantziko bezain handia zen. Eta begira orain zein txikia den. Eta zer inporta da txikia edo handia bada? Asko, txapela handia balitz, guztiak ez diguke minik egingo eta babestuta egungo ofinateke. Eta, zergatik? Hile egingo naizelako mintziko. Eguzkizpiek gero eta mi handiagoa egiten ditetelako. Eta horrela jarraituz.
Gure planeta gaixorik dago. Eta planeta berri baten bila gatoz. Ez dut uste nik egokiena naizenik. Eguzki ondoan bizi naiz eta oso askar mugitzen naiz. Zorabiatutaz ibiliko zinateke. Ui, guazen mendik. Nahi badezu, zure artizatuen gana eramango zituzte. Planeta beroa naiz, hemen ez dago eztaurik eta sumendiz beteta nago. Egia da, hemen sekulako beroa egiten du. Guazen ezen. Nahi da duzue, artitzaren gana eramango zaituztetik.
solur planetan bizi gara. Gure planeta gaixorik dago. Eta planeta berri baten bila gatoz. Oso polita zaren ez hementxe biziko gara. Hemen bizi, badakit oso polita naizela. Baina hemen hotza handia egiten du. Eta ez ze hotza ere. Hobe, guranoren gana joatea, lagunduko dizu.
Ara, mira nahi guztiak etorri zarete, zertara? Zuzila gintzera ere gara, jarritu eta zinatu egingo zentu. Banekien bai moldatuko zinetela, zuek ezin zarete beste inon bizi eta.